txikitakia egingo dugu. Kaixo. Kaixo, espertuta zaude? Bai, eta zer da hori? Espinez bat. Laguntzen bat erostera? Bai. Kaixo, badakizu nun erosten diren espinerrak? Bai, kale matian. Bai, eskerrik asko. Kaixo, badituzut espinerrak? Hauze. Zenbat da? 5 euro mesedez. Eskerrik asko. Kaixo. Kaixo. Zer da hori? Espiner bat. Laguntzen bat erostera. Bale. Kaixo. Espinez bat, mesedez. Hau, zenbat bai. 5 euro mesedez. Eskerrik asko. Kaixo. Beraztu dezaket? Bai. Egiten dugu aber ze espinerrak aguantatzen duen dira. 1, 2 eta 3. Nereak irabazi du! Erosi espinerrak, hoberenak dira!